3 asteri behin generalien joaten zan iziko ikusten. Esornotzako euren grupoko lanak. Gaizeko beti eskatzen bueno, ikarri albadoztezu hau, edo besti. Esate ban, igual erotu zuz bost gauza, da zeuren guzturretan, arek monja kriminal, inpernoa badau, inpernoan egon bidere, baina irikitan, erotu zuzen igual bost gauza, da zeuren guzturretan, laukentzutu zuen. Da beste gozgarruna, seguruna, ezala eltzen eurekin. Eta gobor eta horrelako bai espiko eroan eta horrelakoak, eta bereiek ikusizte. Eta euren kapritxoa, gustatzen zaigu bai espikoa eramango dio, eramango diote galleta batzuk edo denarako. Eta ez da hiela erabiltzen izan. Eta pentsa hori, beraiek gartzelan eta hau hemen, beraien alaba Kastia, ez dakizet, beraiek sufrimitua antzegoen nintzeko, eta hemen zegoen nintzeko. Zer, klaro, hau ez da zuen, bizitza hau zer da. Amazazpi urtekin. Etxiko guztizek bat hain, bestia gartzelan, ikusi aldudan, eta gero esaten zuen. Eta gero joaten zinen trenien, joaten zinen Durangon autobus hartu Saturnaren joateko ez egiten zuten, eta banderitakoak eta falangista guztiak, de señora Doña Neureri Ibarre egiten eta eurek isakoak botza batekin iseko bizitatzera, edo, denaren zenidea bizitatzera, eta bestiako nino, oiar moduan, arrotuta, zita gure.